garai oso ilunak izan ziren hauek. Jendia ez da hizketan itxeko bildurrez. Orduan ez duen usten euskara zitzen, orduan debek hauta zeon euskara zitzea. Euskara zitzea gotza zeon. Bai, oso kasti dauta. Bai. Da, erdera zan. Orduan euskara egite gaztu ez da. Ez zuen usten euskara zitzen. Ez zuen egin euskara zitzen ez zuen. Orduan, kastellanotik ez da guzti, eh? Baina erten ez da erritziko gaine ezatik euskaraz etxinbakar egitek du. Etxetik kanpoa erdera ez dara, baina zuli-zulik. Orduan dana erdera ezan, orduan euskaraz inoak ez zuli gene. Nunca txerik egin du, nik daketan euskara da etxikoa, nik ez dut ikusi. Zaten ikastoran ez digiri, gramatik egin da euskaraz hori ez da egitu. Orduan ez zan, itz bat egiten euskaraz. Batipat esango nizu, galda egin da zion, etzan kalen eitzik itxek, itxeken duna etxen. Nik etxen bai, baina kalen gutxi, erderaz gehiena itxen gendun hemen, hor dizine. Gara hiertan. Gara hiertan dan-dan-dana erderaz izan zen, izkutu nik bat zartzen. Gu launek esan izona da, gu alkarrekin jute genenen kuadrilan izketan kalen, itxeken duen euskeraz. Baina jorratzen binen tabernan, ja taberna zartzen zinenen, beste jende pila bat zion, eta erderaz. Eskola ere dan-dan-dan-dana erderaz ikasik egin duguk. Eskola dana kastellano. Dana kastellano. Bueno, bazeren euskaldu ez baino, dana erdera bat entzioen, eh? Ez nion, maizu intentzen kastellano, zaitzen zon dana eta ez nion intentzen. Tortzen izen ordizia eskola eta esaten ziren lakasera. Lakasera. Eta ez ziren usten euskera ziren. Orduan politxena zana erderaz da, gio, kaserok esaten ziren, eta orduan erderaz dana. Dana. Dana era bat erderaz. Gu ume gaine gara egin eskolan, euskara izan magen dut, gaine ume behak, okerrenak. Kaseru eta... Bai, los kaseros. Beti, burlak eta hola biltzen ginen zen. Dana erderaz, bai, bai, ez dizuen usten euskara ziken, eh? Eta euskara zinezko kastigu, eh? Ah, bai, beharko. Baxu, esku jolo jarrita arreglakin da jo. O bestela bi plantxa, o bi burnizko plantxa bezala, o bi ladrilu jarri, eskutan da ordu bete nola euki. Eta holako kastigu gizten ziren orduan. Oain bezala uste dizu gala. Eta jarri belauniko, eskukola jarri eta jartzen zizuen, bi plantxa esan dizuan bezala, bi ladrilu. Hume ginen da ladrilu eola, eta ordu bete neukitzea hori handi esan, eh?